Aprobetxatzen dugu dala ba, mugikortasunaren aste europearra, eta horren baitan ba, bueltatxo bat ematen diogu daukagun ereduari, eta gehiago oraindik ba, lortu nahi dugun eredu horri. Ez? Gero eta jende gehiago dabil bizikletan, oinez ere bai beti bezala, kotxeak jarraitzen dute bere lekuan, eta orduan ba, denen arteko elkar bizitza hori ba, nolabait ba, txertatu behar da, ezta. Gertatzen zaigu ba, mutikoak nahi ditugula bizikletan jarri eta bueno, osasuntsuak eta bueno, onak diren ohitura horiek gero eta gehiago ba, sustatzea. Baino zertatzeko ba, arauak eta ez dituztela ezagutzen, ezta? Esan diegu nondik nora joan behar duten, gutxi gara bera nola joan behar duten, baina ez dituzte ba, trafikoko arau orokorrak ezagutzen. Eta egiten dugu, hau, aste hau aprobetxatuta, ba, kasu praktiko bat, ez? Hirugarrengo kursoko mutikoak hartzen ditugu eta ba, udaltzaingoekin eta jartzen ditugu errepidean. Eta gutxi gora bera ba, esplikatzen diegu ba, zein diran arau minimoak ezagutu behar dituztenak eta jokabide minimoak. Nola jokatu kotxeak dato zenean, osea, da esaten dana kondukzion defensiba hori, ez, hor gugea kolpea hartuko degunak, baina gero pentsatu ere oinezkoak eta daudenean ba, guk erasotzen ditugula oinezkoak, ezta? Eta bakoitzak zerrola jokatu behar du momentu bakoitzean ba, oso garrantzitsua da jakitea. Normalean adin hortako umeek ez dute eukitzen ba, heldu batek eukidezaken arriskuaren percepzioa, ezta? Orduan ba, hemen landu egiten da, ikusten zeanen zurea ez den eremu batean, ez? Errepidera sartzen zarenean kotxeak eta alboetan dituzunean ba, bildur puntu hori sentitzea, ba, pixka bat gero ulertzeko ba, adineko jendea eta daukazunean onduan, ez? Zuk zergatik eragiten diozu nomestinoko beldurra, ezta? Ta, bueno, oso ekintza politia izaten da, oso ondo baloratua dago eta urtez uste errepikatzen deguna. Kongea bizikletakin eta erakutsi gute nola, nola jun, kaskoakin, eta ze gauza eman baria bizikletan pues, argia, freno, kondo, eta gauza horiek. Arau hau txuko errespetatu behaia, eta ba, gehiago lagundu igu. Jendeak ikasteko nola ibiltzen bizikletaz. Eti joaztenak errepidetik jendea errespetatin behar zaiola bizikletan balin bazoaz. Erakutsi gute kaskoa eman behar dara 16 urtean tardaino, eta garrantzitsua da, oza, akzidente bat eukitzen balin bazu, ba, aldezu mi asko hartu burun, eta kaskoa balin badukazu, ba, minioi txikitita. Eta ebai da hola, kale batzutan jartzula 50 eta hor juzun behar zehala bizikletakin errepide erdizutan. Ez genekigun arauak eta importante da, porque hola istripu gutxigo gartatuko jata.